Măi, Carmen! Ah. Erredosa! Autocaravan în confesionaria nu ține? Contați alaiz! Scava, ne-a urât așa cum pătă cu atingă. Conturați alaiz! Gure, hotela! Conduziți la igala! Bosti să retacă hotela! Mai Cruz, mai Carmen, resort! Una că ne-o simt o gita hultes, că nu mai Cruz! Să ne mai din! Ai radosa, ola goci eu gita! Oin ce sanden, ai ama, oi lusi ju, ai te sian. Se, ma teneau jubiladas europeas de Germani, ta Holland, ta Belgium, ta olakuak, neska. Ai, neska. Alare, jakako bidi hau alda? Abar, mai Cruz, kristau batega aurrenengo egin behar duen gauza. Ben kotxe bat, motorra, o kamion, jau, autobusa, helikoptero bat, hartu bezain pronto, abar. Zain da! Guazen bat pelona! Ikuste aldezu, ze politia ekarri den gaur. No! Oingo en telebista portau da, eh? Katxarro, beharra! Lehen guxarren ordezau? Antxun, karaban maizu! Autokarabana! Ikusi ne aldezu barrutik. Torri. Oingo en telebista, eh? Ba, tio, kontatiko ze, ba, telebista. Hau! Ze irbitzen, peño? Hemen txein berde un lota, dama! Guren, pasillok eta denak eroa zabal-zabala die, baina hemen? Zona intimidat askoak, gedegi igoa, nire ez dakit nola ingoetan honen zurrunkakin. Zurrunkakin nahi zarra. Ke misera, hombre, zurrunkak atxatzea. Vegetazioen gatzen eda, vegetazioa da azkaet, bello. Elurretak behar deu. Ajaka, elurreta eskiatzeak bat, bello. Zu eskiatza, ibiliko zinean hemen urbia alde honetan, izkorri honetan. Ez ditzen fiatzen eta trineuak bai. Eta eskiatzea juteko eta baino jantzik eta hola baldausketzu edo. Ondo abrigatuta, importanto nabakizu zer den, kamisa eta felpaskua hori bai, eh? Eta luze xamarra horrela ipurdi gainetik, eta tripa horren eta ondo hartzeuna. Eta geho blusa bezea lodi xamar bat, eta blusa eta kamisetan torten periodiko papera gaizia espasatzeko. Eta oinetako eta honak? Katiuska, zobenak, uretako hobena diak, ez da? Eta zira, anolaz bat hona, eta horiekin. Nikala ere. Zuek eskita, baina beto nik uste plastiko handi bat hartu, jarri ez baita. Ondan bera! Ipurdiko besteik ez baita hartzen. Hoxe beha, hoxe baita zupeio. Eta eskitan berriz muturreko eta dena. Baita, guk ez teolako egartuko, lasai. Gaina ez teo, esautzen, esautzen, hola, zeaik, hoi prestatuko digunek. Ostea, ba, ik ez zen, esautzen? Ez, nik ez Blanca Fernández Ochoa eta. Zaio, Blanca Fernández Ochoa zean fin del mundo hortan zion da. Konkiz, el konkiz! Eta no aldea egon behar dezu, be? Jaka. Jaka. Ah, jaka. Baina, baldi hona dator, da berden aurtutzen daneo, eh? Ez daba, aurtuko, guteako. Guteako, han, fresko. Han, guteako, guteako. Han, mantendu. Hemen importantena, pello, otibizela, da, bedenka zilua. Honek merezidu. Otokara barren. Bai, bai. Baina, bedenka zilua, zera, axaleko bate, alkilerrekoa baita. Bai, bai. Ez baita guri, ez ez da, olako, eh? Bai, bai, bedenka zilua. Oida, oida. Bedenka zilua temporal fin de semana, esatea. Olako, olako, olako. Atzeti datostinak, ba, kearren, beste lintze bezala. Ba, bedenka tinko deo. Bai, bai, bai. Hemen barruen edo kampon, zen nola nahi duzu bedenka tu. Igual kampon, mazen kampon. Kampon tinko espadare, igual barrue bakarri bedenka tuko baita. Horreatik. Bai, bai, dana bedenka tu behar du. Hala. Hemen txatek igual ez da, aurre jarrizta. Oi, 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 oi! Zure horri nartu deu, eh? Zubeldia, ez da, zubeldia. Zautzik oztu ez da. Mutikotan, ni amonekin, hauen autobusean etortzen ditzen Arantzazura. Ah, bai, eh? Eta hor duen esan unik Arantzazukoa behar diat, eta zubeldiak inotortzen ditzen, bai. Hor duen, behin gazio konzentratua, fuertea, eh? Egun oitako. Jauna, bedenka ezazu kotxe hau, eta hemen ibiliko diran biak, batez ere, bi iru lau egunetarako, aste bururako, gero ere geldituko zaio zehoz erretazure indarrarekin.
Alaxe eskatzen dizugu. Zure seme Jesukristo gure jaunaren bitartez. Amen. Pelok esana eskerra zuri fauna. Eskerrik asko. Golpe handik etorri gabe, etorri, eh? Ez da kuidadoik, ez da kuidadoik. Ez da, peño, nahi aldezu, zu makizu gidatzen da hori ez da, nahi aldezu piskatu zen. Bai, baina horako handi egin, ui, ez atrebitzen. Ez nitik egin oso ondo noa, eh? Basai, peño, zeo zekarriko zeuk jakatik. Rekuerdo de jaka hola konbat. Bueno! Beste, klik teia nahi. Erretraton bat, eh, hau. Ez que honekan emango hu, baino. Bai. Mai, Carmen, eskiatzen, ez lalon, iten. Bai, enurra urtu ingo zaigu, tapela. Eskerrik. Behan dugun ezkeo, ez daukezu, eh? Bueno, eskerrik asko. Venga. Bestela, ze aturra, gu itxi baino lehen arrazago. Oixe behar dut. Guazen bat, Mai Carmen. Tutorea, eh? Osta notaria. Hau katxarru hau. Bai. Bai, guaz. Adio. Ondo ondo bini, eh? Ondo ondo bini. Bo.